Bueno, ba, gaurkoan hemen bildu engea Lizarrietan, Txalar eta Sara arteko mugan, hain zuzen mugen itxiera salatzeko, ez? Uste dugu erabaki hauek guztiak hartzen ari direla, mugak isteko erabakiak hartzen ari direla, bertako komunitateak, mugaz bestaldean bizi diren, mugaz gaindi bizi diren komunitateak kontutan hartu gabe, eta ba, agerian utzi egin nahi dugu, hain zuzen, itxierak, mugen itxierak, komunitate horien eguneroko bizimodua hankaz gora jarri egiten duela, ez? Ziurrenik, urrundiek hartzen diren erabaki hauen atzean daudenak, ez dira konturatzen, hemen badaudela komunitate batzuk, mugaren alde batean zein bestean, elkarrekin bizi direnak, komunitate bat osatzen dutenak, eta partekatzen dutenak historia bat, harreman familiarrak, harreman ekonomikoak, hizkuntza bat eta kultura bat, ez? Eta ziur gaude hori ez dela inondik ere kontutan hartzen erabaki hauek hartzerakoan, bestela ulertezina izango litzakelako. Azpimarratu nahi dugu Europar trataduek jasotzen dutela Europarron oinarrizko eskubide bezala Europa baitako mugikortasun librea herritar guztiona, ez? Eta beraz, mugak izten direnean, eskubide hori zapaltzen ari da, urratzen ari da, eta hori salatu nahi dugu ere bai, ez? Behin bai gehiagotan, Europar Komisioari eskatu egin diogu Bruselan, eskubide hori zaindu dezan, eta beraz, estatukidei esan diezaien, Europa barruko mugak irekita mantendu egin behar direla, eta ezin direla, komunitate, emugaz gaindiko komunidadeen egunerokoa eta bizimodua hankaz gora jarri, ez? Zoritxarrez, gauzak egiteko modua nahiko ohikoa bihurtzen ari da azkenaldi honetan, ez? Erabakiak hartzea, bertako instituzioak, bertako herritarrak kontutan hartu gabe, ez? Mugekin bakarrik, funtsa europarrekin gauza bera egiten ari da, adibidez. Bruselak martxan jartzen dituelako funtsa batzuk, COVID-ari eta pandemiari aurre egiteko, baina diru horiek zuzenean doaz Bruselatik, Parisera eta Madrilera, tartean diren instituzioek eta herritarrek, beraz, parte hartze handirik izan gabe. Guk uste dugu, hain zuzen, momentu honetan, ordua dela, arazo hauetan guztietan, tartean diren komunitateek parte hartzeko, erabakitzeko ahalmena edukitzea, eta kontsideratzen dugu Euroeskualdea izan daitekela erreferentzia bat mugei dagokien guztia, eta inkluso irizpide epidemiologikoak kontutan hartu eta erabakiak hartu behar badira, instituzio egoki bat errealitatea ezagutzen duelako, eta mugaz gaindiko harremanetaz arduratzen delako. Beraz, gaurkoan, esan bezala, hori da mezua guk zabaldu nahi duguna, mugen itxierari ez, eta hain zuzen, salatu nahi dugu, agerian utzi egin nahi dugu, mugen itxierak urratu egiten duela trataduetan, Europar trataduetan, jasota dagoen oinarrizko eskubide bat, hori da, herritarron mugikortasun librerako eskubidea.